Ni Beñat Antxustegi naiz eta Mukuru eta balio dute kolektibokoa. Eta hemen aurkeztuko dizkizuet pixka bat azkeneko berrikuntza gureak. Hau da Xaken diskoa, ez dakit ikusten duzuen. Ondoren Birkiten disko berriare badokagu. Baita balio duteko Mise kolektiboko azkeneko diskoa ere. Hemen Physics vs. Nomos nire taldearen azkeneko diskoa ere. Eta hemen azkenik Pelaxen coverra bertsioa, dirua biltzen ari gala, Arberako ikastolarentzako, eta, hortxe dituzu denak, eta espero gozatzea. Gu balio dute gea kolektibo bat, musikari lagun talde bat elkartu ginena Donosti inguruko batez ere, eta elkar laguntzeko pixka bat, indarra batzeko egin genuen kolektibo hori sortu. Eta baita ere Mukuru, gure laguna direnak ere beste kolektiboa da, Euskal Herri mailakoa pixka gehiago, eta orokorrean musika oso interesgarria egiten dute, eta gu saiatzen gara egiten aldeguna. Denetari dago, disko batzu rockeroagoa dira, beste batzu kantautore formatutuak, igual berezienak edo Mukurukoak izango dira nik uste, bakoitza bere perla dakalako, bere musikari pila daude horretan, eta oso gomendagarriak. Ez da musika estandarra bat ere egiten duguna orokorrean.